Oñati erroi, txantxiku deitzen digute. Apoak edo igelak. Hasieran iseka egiteko erabiltzen zuten. Errekakoak, gauetan korroka egiten dutenak, baina denborak bere lana egin zuen. Eta iraintzeko helburua zuen hori identitate bihurtu zen. Igelak eta apoak ez baitira isiltzen, kantatu egiten dute, salto egiten dute, eutsi egiten dute. Herri honek bezala. Herri honek badaki nola biziraun uraren eta harriaren artean. Korrantearen eta sustraiaren artean moldatuz. Bere ahotsa galdu gabe. Gaur harrotasunez diogu, aurrez aurre begiratuz burua jaitsi gabe. Txantxikua gara. Eta nahi duenak korroka egin dezala.